Gabon guztioi eta ongi etorri Eusko Ikaskuntzaren mainguru berri batera, hemen, Radio Vitoria. Eusko Ikaskuntza mai gainean jartzen digun gaia gaurkoan intsumisioa, kontzientzia eragozpena eta antimilitarismoa. Gaurkoan ere hiru gonbidatu ditugu, Antonio Escalante, Álvaro Anta eta Iñaki Laskau. Hiruei, Gabon. Gabon bai. Gabon. Bueno, aurkezteko ez dakit ze hitza erabili, ez dakit kontzientzia eragozpena egin zenuten, ala insumisoak izan zinatan, beraz kasu honetan ez dakit, antimilitaristak hiruak eta horrekin geratzen gara? Nik uste dut baiet, nik ez du oso gustoko iteiketak jartzea, baina izatekotan, nire buruari zerbait jartzekotan, antimilitarista jarriko nioke. Gainera ni antimilitarismo edo insumision mugimenduetan egon naiz eta soldaduzkari aurre egin ez behar. Beraz, bakoitzaren kasua ezberdina da. Nire ustetan, Antonio, ez da erreza bereiztea insumisioa eta kontzientzia eragozpena. Gero ere, insumiso mota ez dakit ezberdina dauden, ala kontzientzia eragozpen mota ezberdinak bakoitzaren arabera, beraz nola ezberdin ditzakegun insumisioa eta kontzientzia eragozpena? Bueno, gure adinaren arabera, agian bakoitzak esparru batean hobeto arituko da. Ni hasierako horretan niretzat eta uste dute mugimendu erentzat insumisioa sortzen da objezion de kontzientziatik. Garai batean 70ko hamarkadan objezion bazen estatu mailan, baina zen objezion religiosa, geobalekukoek egiten zutena. Eta 70ko hamarkadan hasi zen objezion politikoa sortzen, antimilitarista zena. Eta hamarkada horren, 70ko hamarkadako azken urtetan, jadanik mugimendu antimilitaristan barneko eztabaidetan insumisio kontzeptua eta hitza bazen. Zer gertatzen zen, ikusita zein zen garai hartako gizartearen egoera, begiristan zegoen ezin zela planteatu jendeak ulertzeko eta gurekin batera pasu bat emateko insumisioa zuzenean. Orduan hori zela eta planteatu zen objezion de kontzientzia. Eta garai hartako antimilitaristek egiten zutena zen kontzientzia eragozpena. Azken finean, Antonio, kontzientzia eragozpena da onartzea ordezko zerbitzu bat egin behar duzula soldaduzkari ez bazoaz? Ez, Antoniok esaten zuen bezala, azkenean insumisioa izan zen mugimendu antimilitaristak martxan jarri zuen estrategia bat. Hori bakarrik. Estrategia horren ondorioz insumisoak sortu ziren, baina berez dena dator kontzientzia eragozpenetik. Eta kontzientzia eragozpena guretzat zen, eta da, oraindik ere, ados ez bazaude gauza batekin, horri ez esateko aukera eukializatea. Baina orduan esaten zizuten, etxoa soldaduzkara, baina ordezko zerbitzu bat egin behar duzu. Eta guk hasieratik euko egin genion horri ere bai. Gure kontzientzia eragozpena zen kolektiboa eta politikoa. Eta orduan guk bidaltzen genuen horrietan bere garaian, 80ko hamarkadara pasatu gara, eta horri horietan guk esaten genuena zen, pentsatzen genuela objezio kontzientzia eragozpena pertsona guztien eskubide bazala, eta guk eskubidea geneukala ez esateko soldaduzkari, ez ejerzitoari, eta ez, por supuesto, egon zitekeen, ze oraindik ez zegoen ezer, edozein ordezku zerbitzu sozialari. Hala ere, bazuen beste gazte batzuek onartzen zutena ordezko zerbitzu hori egitea, baina zuek ordezko zerbitzu horri ere ezetz esan zenien. Kontuan hartu beharra ez dakit interesgarria esango denala ez, baina 70ko hamarkadako hasierako lehenengo objetorek bere kabuz planteatu zuten gizarteak ulertzeko egingo zutela, baina berak jarrita behar bezala ordezko zerbitzu bat gizartean bertan. Eta Katalunia aldean, esate baterako, auzo pobre batean bildu ziren objetoreak izan zirenak, lan egiteko hango biztanlegiekin, baina haiek erabakita, ez biharturik.
haiek erabakita. Orduan, hori zen beste estrategia horretan beste pasu bat, jendea gizarteak ulertzeko objetoreak eta insumisoek egiten zutena ez zela paso egiten zutelako guztietaz, baizik eta sarturik zegoela gizartea eta mundua ulertzeko modu konkretu batean, antimilitarismoa botatzen duena. Zenbat lagunek joan behar izan zuten gartzelara jarrera sozial hau izateatik? Pillo, eunka. Ez dakit zenbat, eunka, ez dakit 300 edo 500 hortik. Garai batean 600 ere bazeuden. Eta claro, jende desberdina pasazen, beraz, miliatik gora ziurazki pasazen. Horietatik zenbat Euskal Herritarrak? Nik diot Euskal Herrian. Gehienak Nafarrak. Gehienak Nafarrak. Araban oso Arabar, bakarrik 2 arabarrek jasan behar izan zuten gartzela. Zulaika nahiek. Zulaika eta Toño Hernández. Zulaika nahiek, Luis Zulaika eta Toño Hernández. Gero Langraitzeko gartzelan insumiso gehiago gontzire, baina ziren arabarrak. Araban insumiso egin ginean otatik, bakarrik 2 joan ziren gartzelara. Gogoratu izenak? Toño Hernández eta Luis Zulaika. Eta Nafarroko kasua bere administrazioa berezia edo neurri bereziak hartzen zitulako edo zergatik? Estatu mailan betidanik egin dugun hausnarketa izan zen, estatua saiatu zela banko de pruebas bat egiten Nafarroan. Eta horren kontrajo zuen, baina ez egiten edo ez zituzten ezagutzen ondo naparrak, eta naparre kriston borroka polita egin zuten, eta kriston erantzuna eman zieten. Eta egun oraindik hori nabaria da? Iruñan eta Nafarroan antimilitarista kutsu hori? Leku guztietan bezala nik uste dut gaur egungo mugimendu antimilitaristaren egoera nahiko larria edo penagarria dela zentsu batean, eta Nafarroan beste leku batzuetan bezala geratzen dira arrasto batzuk, esate baterako bardenetako kontrako martxak antolatzen dituztenak, objezion fiskalaren kanpainan parte hartzen dutenak, baina ez du zer ikusirik garai hartako mugimendua gaur egungoarekin. Antimilitaristak desagertzea zaudete? Desagertzea, Ez dut uste, beti izango gara, antimilitarista nik uste dut gehiago daudela, mugitzen kalean eta ziurazki gutxiago, baina nik uste dut beti egongo dela norbait militarren eta militarismoaren kontra. Nik uste dut antimilitarismoaren borrokak eta insumisioaren borrokak frutu asko eman zituela, eta batez ere eman zuen frutua izan zen bertan izan ginenok, jende ezberdin asko, hasi 70 edo 80 hamarkadan zeudenak, gero 80, 90 eta azken finean antimilitarismoak lortu nahi zuena zen gizarte aldatzea. Helburu utopiko bat, beste gizarte talde askok bezala edo batzuk daukaten helburua, gizarte aldatzea antimilitarismoaren bitartez, guk esan nahi genuen gerren kontra gaundela, ejertzitoan erabiltzen den dirua beste gauza batzutan erabil daitekeela, eta esan nahi duena da, orduan mugimenduan eta ibili zen jendea orain beste gauza askotan dabil. Jende asko pasatu zen kem taldetik edo kakitza taldetik, eta gero ibili dira gaztetxean, gero ibili dira memoria historikoaren gauzetan, edo ibili dira ekologian, edo ibili dira auzo elkartetan, eta dabiltza. Orduan, antimilitarismoa ia hilda dagoen, gerrak eta ejerzitoak eta horrelako gauzak irauten duten bitartean, nik uste dut antimilitarismoa horregongo dela zi bezala, ez? Gero momentu puntual batzuetan urtengo da gehiago edo gutxiago, ez? Eta guk nahiko genukeena izango zen, demora guztian pilpilean egotea, baina hori beti ezin da, eta jendeak agian saiatzen da beste gauza batzuk egiten, batzuk idazle bihurtzen dira, batzuk ezagizer, baina horretarako adibide polit bat dugu gure taldean, esan dut gaur egun Álvaro eta Biok talde batean. Kakizat, da edo? Gazteizkoak izenekoa taldea. Araka eta bar horren inguruan lan egiten ari zarete. Eta han biltzen gara 3 belaunaldi gutxienez, esan nahi dute 30 urte dituztenak badira ere, eta gero, 40 pasata eta 40 baino gutxiago ere dutenek. Baina 20 urtetako gutxi.
Hogei urtetako gutxi, bai, hori egia da. Bai, hori egia da. Baina ni horrekin bat nator, momentu batean esan nahi dute, nire hausnarketa da, momentu batean antimilitarismo mugimenduak hanka sartu zuela, neurri batean edo, eta ez zuen kontuan hartu zemotatako gizartea zeukan eta non jarri behar zuen indarra. Esan nahi dute gauza bat zela soldatuzkaren kontrako lana egitea eta hori lortu zen, baina horrekin batera nola zabaldu behar ziren beste bide batzuk. Esan nahi dut, militarismoari aurre egiteko soldatuzka zen bide bakarra. Agian errezena, gizarteak ulertzeko, baina ez bakarra. Eta hori zabaldu behar zen ez soldatuzkarekin bukatu ondoren, baizik eta aldi berean, jendea ulertzeko. Eta nik uste dut neurri batean hanka sartu genuela, eta ordainketa orain ikusten dugu. Baina bidea oso luzea da eta oso mamitua eta Iñakik esan duena. Gauza pilo gero, zoritxarrez, gero eta gauza gehiago baditu militarismoak gure gizartean, eta orduan gero eta lan gehiago pendiente dugu. Europar Batasuneko zenbat naziotan egin behar da derrigorrez soldaduzka egun? Gaur egun oso leku gutxietan, egia esan ez dakite kopurua, baina oso leku gutxietan. Gehienetan soldaduzka desagertu egin da, eta gainera hori erabaki politiko-ekonomiko baten bitartez, eta horregatik gertatu da iai aldi berean leku guztietan. Izango dira lekuren batean izango dira, baina gehienetan ez daude. Eta gehienetan objeción de conciencia sortu zuten bere garaian hemen baino lehenago, baina egia da eta aitortu behar da antimilitarismo mogida estatukoa izan zela. Eta referente bihurtu ginela Europa mailan halako mogida izan ez zelako, eta denok harriturik ikustean zer egiten genuen, nola lortzen zen gizartearen babesa eta nola finkatzen zen mugimendua. Uste duzue, jendiak morro handia izan zutela zuekin, esan nahi dut, gu jartzen gara lehenengoak pankartan, jasotzen ditugu paloak, eta gero gure atzetik etortzen diranak hartzen dituzte eta jasotzen dituzte guk egindako lanaren frutuak, soldaduzka egin behar izatea. Egon zen jendea eta nahikotxo. Gogoratzen ditute bilera batzuk non gai bakarra zen zer nolako lana egin behar zuten abokatue, hori guztia epaiketak eta aurrera emateko. Baina esan nahi dizut, Álvaro, ez dakit ulertu nauzun, zuek egon zineten pankartan antxe, lehenengo lerroan, eta paloak jasan zen dituzten, baina atzetik zetozenek etxuten ezere egin, adibidez, ez dakit ni ere libratu nintzen, baina beste gazte batzuek etxuten ezere egin, eta zuen frutuak edo zuen fruitatik probetxu bat eta zuten. Zita egun garaia. Ez nik nioen jende asko puntatu zela entzimizioari oso erreza zelako, garai batean. Eta kontua zen bakarrik epaiketatik pasatzea. Eta alde horretatik sortzen zen, jendea etortzen zen. Haizu eske intzumizioa egin naiz, intzumitua naiz, eta bihar daukat epaiketa, eta abokatuaren bilan ator, hori izan zen kriston lana, asanbladan, eta baina guri tukatu izan zitzaiguna, intsumisoa izan zen, egia esan oraingo gazte badauzkate beste arazo batzuk, eta kalean ez da gehiagik ikusten, egiten duten edo egin beharreko lana, baina beste arazo batzuk badauzkate, Zarra izatearren presioa nigo geratzen dut galdera hori egin duzula, garai hartako bilera bat udaletxean, bertan, garai hartan kuerda bazegoen alkatea, baina alderdi politiko batzuk nahi zuten prestación social sustitutoria sortzea udaletxean bertan. Zegoen eta gonzan bulego bat de objeción de conciencia, baina ez prestación social sustitutoria. Ulertuta. Orduan, principios kuerda plantatu zuen izan zen, gurekin batera bilera batekin nahi zuela, jakiteko guri iritz eta ez dakiz ere. Eta alderdi politiko guztien partaideak izan ziren. Gaur egun nahiko jarrigarria dena, aietariko bat zelako Patxilatko, eta beste bat izan zen PPren aldetik, garai hartan ez dakit PP zen ala ez, Iñaki Oyarzabal. Orduan,
bien kasua. Alde batetik Patxi Lazkozek nahi zuena zen... Zabal eta Lazkoz oso gazteak. Bai, Lazkozek nahi zuena zen prestazion sozial sustitutoria martxan jartzea. Zer gertatu zen? Talde antimilitaristo guztiok esaten genuela, ezetz. Orduan akordio batera heltzen ez zela, berak esan zuen, zuek ezarete inor aujetoren izenean hitz egiteko. Egingo dugu bilera ireki bat, berezi bat, iritzia jasotzeko, objetoren iritzia jasotzeko. Eta egin zuten. Eta dozenaka objetoreak izan ziren. Eta esan zutena izan zen. Naiz eta insumiso ez izan, ados zirela insumisoekin, eta ez zutela nahi prestazion sozial sustitutoria. Eta bigarren kasua, zure galderarekin lotura duena, Iñaki Oyarzabalek, halako bilera batean, onartu zuen berazela objetor de conveniencia. Ez zela antimilitarista, baina oso ondo zetorkiola guk egindako lana soldaduzkari ies egiteko. Berak esan zuen. Eta inorketxion ez esan? Esan genion baiet, pentsatzen genuena. Gero uste dut dena den, berak noizbeinka onartu zuela publikoki. Bera objetor de conveniencia zela. Baina bai, halako kasuak izan dira bai. Eta egun zertan ari zarete lanean? Gasteizkoak talde horretan adibidez. Nik gogoratzen dudana, da prentza horrekoak Arakaren inguruan, libururen bat, ere, beraz uste duzue badagola lanik oraindik egiteko. Baina askoz gehiago, egia zan. Eta jende gutxio. Taldean ez, baina gure proposamenak babetzen edo bat egiten haiekin agian bai. Zan edute, nahiko lan mai gainean dugu, ez bakarrik Arakaren asuntoa, hori izan da azkenan normalean urtero ateratzen edo kaleratzen dugun gastu militarriari buruzko hausnarketa, zifrak emateko, eta normalean lotzen dugu beste gai batekin, konparaketak egiteko, eta hori, eta ez bakarrik hori, orain mai gainean ez dakit egoera dela eta barneko lan gehiago egiten dugun kalera begira baino, eta hori dela eta aurten asmoa dugu beste bi liburu argitaratzeko edo kalean jartzeko, haietariko bat ejertzito humanitarioak eta violentzia sexual militariari buruzkoa, eta beste bat hemengo armagintza, Euskal Herriko armagintza, zein den egoera, zenbat, datu nahikotxo eta gainera nahikoa bidezgarria zemototako egora daukagun kontuan hartzeko. Enpresa asko daude Araban? Bai. Araban izan direnak baina gutxiago, baina 15 inguru bai, eta Euskal Herrian 100 inguru edo badira bai. Asko aldatu da armagintza azkenen urteetan. Bai. Teknologia eta eta arloak zein arlotan mugitzen diren eta hori asko aldatu da. Ze ingo zenuten Arakarekin? Arakarekin, argi eta garbi. Araka, esan nahi dut kuartela desagertu, ez dago besterik. Eta Araka, Arabako eta Gasteizko biztanlentzako terreno. Bere garaian ordaindu zutelako. Bai. Gaizki ordainduta, alboko herriei. Gaizki ordainduta, hori ez dakigu, hori, ezberdin izan da. Gamarra, Minau, Erretana. Bai, baina haiek jaso zuten dirua. Asuntoa da, nor jarri zuen dirua? Militarrek ez. Gugeuk, esan nahi dute, erakundeak garai hartakoa, bai foru aldundiak, bai udalak, jarri zuten, militarrek jarri behar zutena. Orduan, guk ordainduta baldin bada, guretzat berriro bueltatu behar da. Erregaloa berreskuratu nahi dugu. Gainera, bolada batean, ez zuten Araka oso hartuta. Ez. Orain berriz bai. Esan nahi dute, zabaldu dute euren lurra. Bai. Lurra bazen beraientzako, baina ez zegoen itxita. Eta egun itxita dago. Bai. Kontua hasi zen duela bi mende, lehenengo lurralde zati bat izan zuten jadanik hori... Arakan bertan? Arakan bertan. Eta hasiera batetik lortzen zuten, hasiera batean, baina hori duela bi mende edo, ordaintzen zuten diru zati bat eta baina denboraren poderioz hasi zen eskatzen, ez ordaintzeko eta bizitza osorako izateko eta ez baki zer. Zer gertatu zen, normalean, hango garai hartako arduradunek esaten ziten ezetz, baina gero etorri zen Gerra Zibila eta gero etorri zen Generalisimo eta hori zela eta baldintzak hasi ziren aldatzen. Eta momentu batean jadanik hauek plantatu zuten, nahi zutela osoa eta doainik. Eta lortu zuten. Lehen aldira itzultzen naiz, gartxela zigorrak zenbatekoak ziren? Denetarik egon zen. Garaien arabera, adibidez, lehenengo epaituak
Adibidez, nire anaia izan zen gerra kontseilua izan zuenetako bat, ze hasieran intsumisoak militarrek epaitzen zituzten intsumisoak, kasu gutxi izan ziren, ez dakitzen bat, baina Consejo de Guerra delakoak egiten ziren. Eta nire anaiari Consejo de Guerra. Nire anaiak joan bar izan zuen Kanaria herrirletara, eta han egin zioten Consejo de Guerra. Militarrek egin zioten gerra kontseilua. Eta uste dut 14 hilabetekoa izan zela zigorra. Ez zuen dena bete zituen igual lehenengo 3-4 hilabeteak Iruñako gartzelan, eta gero 3. gradua eskatu zuen, eta orduan. Irudiaiek, ez da? Iruñakoak ateratzen gartzelatik, errepikatzen zirela, azterioz bazen, ez dakizen bat aldizilean. Bai, gero egon zen erreforma, zerbitzu, detaietxo bat. Orduan, eta kodigo penal ere, bai. Garai hartan batzuek ez zituzten hartu nahi gartzelaren barruan har zitezkeen mesedeak esan nahi dute, esaten bazieten intsumisoei, atera zaitezkete egunez, ez, hemen geratzen naiz. Bai, jarrera hori izan zen. Bai, hori izan zen Iruñako presoek aurrera eraman zuten beste borroka bat. Kontua zen, bagaunden 8.000 intsumisoen guru, eta gure borroka kolektiboa zen, eta guk garbi geneukan askotan esan genuen, edo denok ala inorrez. Baina, klaro, estatuak ez gintuen denok sartu nahi gartzelara, eta egin zituen gauza horraroiek, Nafarroan pilo bat, hemen Bizkaian apurtxoa gehiago, baina, Nafarroarekin jarri ziren hor jota fuego. Eta orduan beste guztiok begiratzen genuen, zer egin dezakegu? Zer egin dezakegu Nafarroan alde, gartzelan daudenen alde, eta hori dena. Eta beraiek ere, gartzelan egonda, beraiek esaten zuten. Gu ez ginateke hemen egon behar. Baina sartu bagaituzue, ez etorri gurekin, ez etorri txantxekin. 3. gradua. Hori da, horrelako tontakeriak. Eta ez dakit zergatik gehiago, baina apurtxo bat zergatik izan zen. Egoerak batez ere mina intenzion estatuari ikustean zemotatako babesa lortzen genuela. Orduan saiatzen ziren modu isiltasun batean arazoa gainetik kentzen. Eta gunei genuan zen kontrakoa. Azaratu, ali eta gehien, jendeak ikusteko zein zen planteatzen zena eta nola borrokatzen zen. Eta horrekin batera ere, epaile batzuek, kontzientzia txarra zeukatela eta, naiz eta kondenatu, epaiketan kondenatu gero zaietzen ziren bilatzen alako irtenbideren bat edo gauza lasaitzeko pizkat eta bere kontzientzia txarra garbitzeko neurri batean. Edo estatuarentzat sortu zen arazo bat zen kartzela. Eta 85ean kode penala aldatu zuten eta ja intsumituen-tzat, gainera eske orain ordura arte intsumiso hitza zen agertzen legeetan. Berez, eta ja agertu zen, jarri zuten eta kendu zuten kartzela zigorra eta esarri zuten inhabilitazioa eta isuna. Nor egon zen denbora gehien? Goratzen duzue? Aietariko batzuk, 2 urte ingurua izan zirela. 2 urte? Nik uste zigorra zela 2 urte 4 hilabete eta hori da, kode penala aldatu zutenean, gartzela zigorra zen 2 urte 4 hilabete eta egun bat. Eta dispersatu eurik ere, esan nahi dut, hartu zuten, Nafarro kasuan batez ere, hartu zuten eta zituzten eta ziren banatzen hortik. Eta egun, ejerzito profesionala. Bai. Zer, hori da aurrean daukagun egoera konkretu bat esan nahi dute horri aurra egin behar. Eta ez bakarrik ejertzito profesionala. Zutan jartzen gaituena da batez ere azken bola gontan nola jendeak barneratu duen halako diskursoa ejertzito humanitarioen papera. Esan nahi dute... Alde batetik ondo dago... Ministraria, Carmen Chacón. Bai. Horiek dira makillajerako erabiltzen duten tresnak, esan nahi dute. Baina horren azpian zer dagoen? Gizarteak ez duela ondo ikusten militarra. Eta hori ondo dago. Eta hori dela eta halako makillaje operazioan egin behar dituzten, orain humanitarioak deitzen, gero Carmen Chacón jarri, eta ez dakizer, eta egingo dutena. Baina azken finean, eta batez ere Euskal Herrian, eta ezberdintasuna dela estatu mailan zein den jarrera eta ikuspuntua, Euskal Herrian eta beste leku batzuetan oso txarto
ikusita. Militar bat izan duzu aurrean, eta egon zarete berarekin hitz egiten, adibidez, ez gure teknikaria, Arakako agintari bat, adibidez, agintari militar bat, izan duzu aurrean? Arakako ez, baina, eta hau ere bitxia da, bueno, militarren batzuekin bai, baina horretaz aparte, defentsa ministrari batekin bai, eta bere garaian, bera botatzen, desobedientzia eta insumisioari buruzko hitzaldi bat horren aldekoa. Gaur egun, portavoz del gobierno dena, José Antonio Alonso. José Antonio Alonso, defentsa ministraria izan baino lehen, izan zen jueces para la democracia bozeramailea. Eta niriekin batera, eman mainguru batean, biok, desobediencia civil y antimilitarismo eta insumisioari, bera badaki. Eta gero zelan zen militarrura, ermuko jardunaldietan egon zena, eta... bai. Ni behin batean bakarrik egon nahi Arakan, bertako agintariarekin, ez dakit bai, maniobra batzuk, zirela eta urtegin inguruan, eta jendea zegoen kezkatuta ondoko herrietan, eta ze gertatzen zen, eta eskatu genuen elkarrizketa, eta eman ziguten elkarrizketa. Pasatu genituen beharrezkoak diren kontrolak Arakan, sartu nintzen barruan, eta harrituta geratu nintzen, zen olako harremanak zituen bertako soldaduekin, ezta? Bai jauna hori, eta erantzun horiek entzutean nik ez dudala inoiz entzun bakarrik behin batean, egin zidatenean ikerketa medikua Burgosen, horregatik libratu nintzen, eta harrituta geratu nintzen. Bai jauna ura eta zen olako harremana, ezta? Oso gutxi egon gara militarrekin, militarrak berak horrelakoak direlako, ez? Guk hain zuzen, movida honetan hasi baginan, eta antimilitaristak baldin bagara da, ikusten dugulako zer den ejerzitoa, ez? Eta ejerzitoa da jerarkia, ejerzitoa da komunikazio eza, ejerzitoa da agintea, ejerzitoa da, por supuesto, gudak, gerrak, hilketak, eta horiek baldin badira gizakiok eukibar ditugun baloreak, apagai bamonos. Eta guk hain zuzen ere, eta horregatik oso gutxitan hitz egin dute, edo mai ingurutan egoten dira, edo beraiek dira potere bat, hor dagoen potere bat, eta ez dute nahi azalpenik eman nahi. Inoiz ez, historian zehar, noiz eman dituzte azalpenak, ez zeren azalpenak, ez. Eta lehen hitz egiten ari ginenaz, hori guka amaitu zenean movida guztia edo... Uste duzu, oraindik Espainiaren barruan adibidez poteria daukatela, erabaki politikoetan, uste duzu baietz adibidez negoziazioak etarekin. Uste duzu militarrek presioa egin dezaketela oraindik? Argi eta garbi. Ez garai batekoak, baina argi eta garbi. Hor dagoela ere, eta aie badakite nola mugitu asuntua, ez publikoki, baina badakite nola mugitu behar duten, eta gainera zemotatako gizta... Badago oraindik orduan el ruido de sables? Bai. Dena den, ezke ez dira militarrak bakarrik, kasu honetan. Badago daude zibilak militarrak bezala pentsatzen dutenak, eta horiek bai dira berez potere faktiko bat. Enpresari nagusienak, hainbat familia, hainbat politikari, Espainian oraindik badago militarrekin bat egiten duen jende asko, edo militarrek egiten dute bat eurekin, oligarkia eta horrelako hitzak, aspaldikoak dira, baina badago sektore bat iritzi berdinekoa direnak eta pentsatzen dutenak, gauza asko ezin direla aurrera eraman, eta... Dena den mai gainean jarri nahiko nuke, eta lehen Iñakik aipatu duen hitz polite baten ondorioz, baloreak eta hori, normalean insumisio garaiko gaia jorratzen dugunean oso gutxitan agertzen dena. Niretzat gauza politena ez dakit, baina haietariko bat bai izan zela esperientzia, normalean hori insumisio baten inguruan sortzen ziren talde de apoyo edo baina ama eta aiten elkarteak. Eta ni han bai ikasi nuela pillo, ikustea batez ere amaingandik, hori oso polita izan zen, nola heltzen ziren alako taldetara laguntza emateko haien semei, baina haiek nola ikasten zuten zer zen insumizioa, baina ez bakarrik lotuta soldaduzkarekin baizik, eta bizitzarekin lotuta. Eta nola hausnarketa egiten zuten haien buruan, eta esaten zuten oso argi eta oso errez, hau aplikatu behar dugun gure eguneroko bizitzan, bai familian, bai gizartean, bai eta haiek hasi. Eta nola egin zuten lan, kasu askotan, semeak,
baino askoz gehiago, eta askoz iraunka horreagoa. Hori niretzat izan zen oso polita, ikustean nola egiten zuten amei. Euki genuen kasuren bat, gurasoak zeuden eta semea ez zegoen. Gurasoak taldean zeuden, gurasoen taldean, eta semea bai, ojetora zen, baina etzen inun agertzen. Baina, beraiek esaten ziguten. Mira, mi hijo no suele venir a la ruina, pero nosotros queremos venir. Eta oso majoak ziren, eta Antonio esaten duena. Bukatzen, ari gara, lehen eta behin, Antonio Berehala, 2 minututan, utzi behar gaituelako, eta gero jarraituko dugu pizkaten bate gehiago Iñaki eta Alvarorekin. Zelan ikusten dituzue beste kontzientzia eragozpen batzuk, adibidez, zer eragozpena ala abortoa praktikatzekoa? Zer eragozpena dela eta nik uste dut dela estrategia hon bat, baina oraindik bere esparrua lortu ez duena. Esan nahi dut, momentu honetan baliogarria esan liteken estrategia bat, hori bertan bera edo kolokan jartzeko militarismoaren zutabe handi bat, dirua, baina ez dugu lortu, eta hori pendiente dago. Bilatu behar dugu estrategia konkretu bat, horren helburuarekin, baina oraindik ez dugu asmatu eta hanpian pendiente dagona. Eta gero guk ez gara, uste dut hasiera batean Iñaki edo Alvarok esan dutela, principios ez garela objeción de kontzientziaren aldekoak, horrela zen hasi mugimendua. Hori izan zen momentu konkretu batean praktikatu genuen edo kalean jarri genuen estrategia bat. Orduan, abortoaren asuntoarekin, objeción de kontzientzia egiteko, nik ez nahi inori esateko zer egin behar duen eta zer ez duen egin behar. Orduan, bakoitzak egin dezala nahi duten edo ikusten duena. Eta zentxo horretan, nik uste dut, hori, bakoitzak erabakia ardezakela, baina kontuen harturik guztion eskubideak bermatu behar direla. Orduan, zuk eskubidea duzu ere, aborto egiteko nahi baldin baduzu. Eta hori plantatu behar dela. Baina ez dut uste horrek zer ikusirik izango duenik guk plantatu genuen kanpainarekin edo estrategiarekin. Utsi behar gaitu, ¿zuesta, Antonio? Bai. Bega ba. Venga, Antonio. Etorkizunari begira, orduan, ze egin daiteke? Edo hau amaituko da? Gasteizkoak bai lanean ari da, eta suposatzen dut beste talde batzuk beste leku batzutan. Baina antimilitarismoak mugimendu bezala jarraituko du bizirik? Argi dago militarismoa aurrera joko duela. Historian zean ez dakit noiz bait egon den momenturen bat militarismori gabe. Eta antimilitarismoa ere egonda beti ez bada, iaia beti. Posible da ejerzitorik gabeko nazio bat? Ejerzitorik gabeko mundu bat? Egon badaude. Eta mundu bat, nik uste dut, esan duzunaren arira, militarismoa gero eta estatu batuetako eraginaren poderioz, ez? Agintearen bidez gauza konpondu, zelan dira kanpaina hauek, irakekoak, tormenta del desierto, eta voluntad ferrea, zelan dira. Baina orain lurraren jabea bat da. Beste gare batzutan biziren, eta... Baina horregatik nik uste dut, ikusten ari garela, estatu batuek daukate estrategia bat, eta dena da, armen bitartez eta militarismoaren bitartez konpondu nahi dituzte gauza guztiak, konpondu ez, euren interesetara eraman, eta horrek azkenean bere erantzuna izango du. Eta bere erantzuna bat izan daiteke, azken urteetan gertatzen ari den hainbat gauza, eta gerra, eta dorre bikiena, eta hori dena, eta beste bat, estatu batuetako gizartearen baitan, eta beste leku batzuetan sor daitezken mugimendu antimilitaristak. Estatu batuetan jende asko oso nekatuta dago bere gobernuak daraman politikarekin. Eta agian, oraintxe bertan, antxe dago antimilitarismoaren indarra handi bat. Eta egon daiteke beste leku batzuetan. Abentura militaristek azkenean erantzuna daukate gizakia ez delako hain inosoa. Eta nik uste dut estatu batuetan jende asko ari dela konturatzen mundu, bere herrialdea ezin daitekela harremanetan jarri beste munduko beste guztiekin armen bitartez. Orduan, badakizu, historia luzea da, eta inorketzuen pentsatzen Espainiako estatuan intsumizioa zor zitekenik, eta alako mugimendua izan zitekenik. Eta nik uste dut
edozein momentutan beharrak eraginda, beharrak eraginda batez ere, zor daitezkela oso mugimendu interesgarria. Ni harrituta geratu nintzen garai hartan, urteak pasa dira, baina harrituta geratu nintzen, estatuak onartzia soldaduzka etzala darri horrezkoa izan behar. Ez dakit beste arazo batzuk ere ez bazituzten insumiso ez gain. Bai, bueno, berez arazoak izango zituzten garai horretan nahikotxo ez. Baina ez da ere, nik uste dute profesionalizatzearen asuntoa ez da bakarrik insumisoaren kanpaina zela, eta orduko estrategia bat zen. Osea, gero eta herri gehiago zeuden profesionalizatzen zutenek beraien ejerzitoak. Orduan, haientzako arazo bat izan zen intsumisoa eta kanpaina hori, baina jarraitu zuten bere estrategia militaristarekin berdin. Eta aurreko galderarekin apur bate hartuz, badaukagu militarismo internazionala, baina badaukagu barne militarismoare, bai. Gero eta kontrolpean gehiago daude, ez? Eta gero eta gorputz militar gehiago ditugu, ez? Bakar militarra, baizik eta polizialak eta azkenen urtetan sortu diren polizia pribatuak, ez? Vigilanteak eta gero eta kontrolpean gaude egunean zehar 24 ordutan, ez? Eta hori guri ustez militarismoa da argitan. Ere bai, militarismoa da hori ere bai. Nik uste dut azken finean gizakia kontrolatzearen alegin horiek interes batzuen arabera eginda daudela, ez? Eta guk kritikatzen genuenean ejerzitoa eta hori kritikatzen genuen iruditzen zitzaigulako zela balore txar batzuen adierazgarri nagusiena. Bai, lehen esan dugu, jerarkia, arinteagatik, lehen ipinizun zuk adibidea, jauna, eta zaizer bat, eta nizu baino gehiago naiz zorbaldan ez dakitzen bat galoi dauzkadalako, eta nik uste dut horiek ez direla balore honak. Gizartea beste modu batera elkar uler daitekeela. Eta, inposatu nahi dizkigutenean horrelako gauzak, eta jendea kontrolpean eduki nahi dutenean da, orgoian norbaitek nahi duelako behan inorrez mugitzea, ez? Baina ez duzu uste, adibidez, Playa de Bakio itxasontxiko arrantzaleak Euskal Herrian, Galizian eta Afrikako ez dakit aberrietan daudela militarrei esker? Agian bai, eta nik ez nuke nahiko hori, nik nahiko nukena izango zen Euskal Herriko gobernuak akordio bat sinatzea norbaitekin, Somalia orain dagoen bezala dago, oso zaila da, guda zibil baten barruan sartuta dago, guda zibil, eskualdeko guda edo deituko dugu nahi dugun bezala, baina orduan nahiko genukena zen ara joatea akordio batzuen bitartez, eta orduan negozia daiteke han zertan dabiltzan. Zergatik gertatu da Playa de Bakiokoa? Pirata batzuk daudelako, egoera dagoen bezala dagoelako, zergatik dago egoera horrela? Nork saldu dizkie armak Somaliakoi han euren por supuesto. Euskal Herrian eta Estatu Batuetan eta Frantzian eta arma gehien egiten diren tokietan. Orduan, claro, erraza da hori, betikoa, zauri bat daukasunean edo burukomina daukasunean aspirina bat hartzea, zergatik daukazu burukomina? Agian atzo gehiagidan zenuelako edo estresatuta zaudelako, baina joate ez sakona da. Benetan, claro, niri ere pena ematen dit pasatu zaiona arrantzale hoiei eta hori, baina ez dago oso garbi zelan joaten diren arrantzara ara, eta ia ur internazionalak ziren, ziren eta kontu hori edanak, ez? Orduan, horretarako ejerzitoa behar dugu, ez, nire nago ados. Beste modu batzuk daude gauzak. Oinarretik hartu behar dira arazoak. Horrela bukatzen dugu. Ez da kasu horientzako ere, ez duzue armari nahi. Inolaz ere. Eta gainera, ez bagara... Baina askotan ziurazki esan dizuete, baina armari gabeko mundua, hori ez bakarrik ejerzitoak, betidanik indarra erabili du gizakiak.
Tamalgarria da, baina gero esaten dute gizakia aurrera doa, gero eta teknologia gehiago daukagu, eta gure buruak, non geratu dira, Kromañonen geratu dira gure buruak? Zertan egin barko dugu aurrera, ekintza eta pentsamoldeetan ere bai, ez? Eta azken finean, gure bezalako mugimenduek nahi dutena da gizartean kezka hori sortu eta eztabaida hori sortu. Gu ez ginen gure mugimendua ezen sortu soldaduzka desagertarazteko, bai, objektibo bazen, baina gure helburu nagusiak ziren gizartearengan kezka sortu, pentsatu ejertzitoak ez direla beharrezkoak, eta bueno, mila eztabaida egon daitezke, kasu konkretu honetan lana, baina bueno, ez da, baina arrazoia emango didazu, agian hobeto biziko ginakela militarri gabe. Bueno, guazen horrantz, zer egin dezakegu horrantz joateko, ez? Pepito Grilloren egiten, saiatu behar bintzat, bezala oso aspergarria da. Ondo da. Álvaro Anta eta Iñaki Lazkao, biei, eskerrik asko. Hau izan da, gaurkoa, insumisoa, kontzientzia, eragozpena eta antimilitarismoa. Eta, dakizuen bezala, ia ikasturtea bukatzear gaudela, ez dakit datorren asteko gaia zen izango den, baina ziurazki erabat ezberdina. Bakoitza, egun bakoitzean eta asteburu bakoitzean, gai ezberdin bat, hemen mai gainean eusko ikaskuntza jartzen dituena. Ordura arte, agur ondizan!